Kantaldi on deneri. Zer jendalde ederra kusten dutan, bildua eliza barnean, gure bertsolari horien ohoratzea, harturik denek bihotzean. Lan horren egiteko talenduak hemen baditugu atxaldean. Ta nik agurtu nahi zaituztet guziak herriaren izenean, herriaren izenean. Arras bakan gertatzen baitira holako gertakariak, hara zendako giren egun multxo handian bildiak. Atxi ditzagun beraz erne begi eta beharriak, orai hasiko baitira jostetan, kantari ta bertsolariak, kantari ta bertsolariak. Amuratik hostoa, airez aire badoa, iduri du xori bat, hegalatzen zerura. Iduri du xori bat, hegalatzen zerura. Ufa, ufa, haizea, dantza, dantza, hostoa. Ufa, ufa, haizea, dantza, dantza, hostoa. Abanitu nik ere, joaiteko airez aire, Ribieran politari. Aire ederdi, Ribieran politari. Aire ederdi. Ufa, ufa, haizea, dantza, dantza, hostoa. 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 Urteak lero, lero, dilindan lepotik. Urratsa pizu eta gogoan arinik. Hazparnera jautsi niz mendien gainetik. Bertsolari ederren aditzeagatik. Lehen iola. Nintzen duela aspaldi, nerekila nuela Mattin Larramendi, ordukoz gure sua berriz piz baledi. Hazpandarrak eder du ongi etorria, bihotz beroa eta gozoa hiria. Pizu aire batekin gorputza joria, arrosaren pareko aldiz aurpegia. Elgarren berdintsuak zortzi bertsolari, guduka hasten dute bata berzeari. Erdaldunen ondute joko gisa hori, eskualduna da hortan nagusi orori. Jende oste ederra barnearen bete, haundi eta jakintsun bazela diote. Lore sorte goziek balio badute, musuan ederrago dira denik uste. Otxo ikusi dut bainan urrunean, begitartean arai ene arabera. Kostatzen dena gosta bertsua ditzea, Igerikan joan laike urez bertzaldera. Bazterretik entzun dut segu solas fango, kexu aire batean baziren zonbaino. Zendako ziren hola gogoetan nago, aroa bortitze edo zelakoz bozondo. Hauxe behar dauzuet orori aitortu, besta bururatuta zer zaitan gertatu. Adin batean orai unek nuaritu, debuan nauelakoz bortizki tentatu. Akabatzean zuri ene gorespena, bihotzaren ondotik Jaun Hernandorena. Errotik eskualduna eta fededuna, gure herri maiteaz goratzen duzuna. Erantzion Petri huna taugi, haraintza utzi eta eni jaraikadi. Galde bera egin du zure bihotzari, apez egin behauzu ene zerbitzari. Apez egin behauzu ene zerbitzari. Zuk orduan onartu Jesusen galdeia, eskolan hartu behar. Da jakitatea, Satanek liluratu nahi du gaztea. Debalde hedatu du zuretzat sarea, debalde hedatu du zuretzat sarea. Arimentzat gatza da apeza lurrean, eta ere argia ilunbe beltzean, jainkoaren ordaina konfesionalean, arimen ezartzeko zeruko bidean, arimen ezartzeko zeruko bidean. Benedika aitamak eta haur ideiak, aire adiskide herriko jendeak, bozkariatzen gaitu zure apezteak, jainkoari osoki hola emaiteak, jainkoari osoki hola emaitea. Jainkoari eskerak egun eder huntan, otoitz egin dezagun guzien onetan, apezak izan diten gure herrietan. Behar handia baita bazter guzietan, behar handia baita bazter guzietan. Uda bero gaitzekin horra iragana, denbora goxatua oi zer zoriona. 12 oren gaua, 12 eguna, ordutik hasten da beti larrazkena. Gau luzeak eguna ez ditu ezarri, gozo guzien ama duela iduri. Eskerrak hor ditugu zeruko aitari, eta argi gorririk din larrazkeneri. Urriko hilabete barerik gabean, laborariak ez da asebegan. Bilarra azkurri badu etxaldean, gose beldurra urrun du larrazkenean. Ardoak zoituak bai eta gaztenak, molko onduak dauzka dilindan haienak. Barrikak beteko du ekien urinak, holako gauzak ditu beti larrazkenak. Arbolari fruitua eroria zako, larrean da ezkurra eta. Airean gorarik, urtso urdinak berriz, hegalak zalurik. Iragaiten zauzkigun Eskual Herritik, hoi zer ikusgarriak guk larrazkenetik. Ihiztariendako hau da hau denbora, idorturik daukate orduko bolbora. Aintzinetik diote solas hau ardura, ago, ago helgaiten el larrazkenera. Orenak zoragarri dituzte goizetan, urtsoen atsemaiten mendi hegaletan. Batzuk tiroka eta bertzeak saretan, beti hola dabiltza hor larrazkenetan. Artoak bildu eta erreiten ogiak, azaro erditako ahalaz guziak. Perde, perdea dira neguko jarriak, laster sortarazirik larrazken eztiak. Damurik ez betiko zure iraupena, denbora zoragarri eta hoberena. Gazte ala zaharren gozo bat zarena, kantuz erraiten dautzut agur larrazkena. Kantuz erraiten dautzut agur larrazkena. Zer iturriak zauzkun, menditarik jautsi, bazterrak gainbehera, dauzkute errautsi. Lekuka da jendea, eia goraz hasi, nunbaitik hor laguntza, nahiz ardietsi. Uhaste beltz itxusi eta lazgarria, jo dauzku Espainia, bai eta Frantzia. Gizonak nola ahantz, zer den izurria. Barna duke sartia, horren ukaldia. Dirdira batekin da, bet-betan erori, behazagonak dauku, segurtatu hori. Zaku bat lehertu da, urraturik jarri, Auzako mendia du urpean. Lurrean ezarri. Arbolak zeramatzan airos zoletara, etxe eta etxolak aurtikiz lurrera. Harri eta harrokek zuten zorte bera. Noiz bazterrak izan du holako ikara. Landa mahasti pentze zenbat xahutuak, zuharrak han hemenka daude larrutuak. Urak beren bidetik dira baztertuak. Zigor pizuaz gaitu zafratu jainkoak. Herioa jendeak hurbildu ikusi, urak azkar goititzen direnean hasi. Norbera beti zoan ahalaz ihesi, irrisku denean da nonbait nahi bizi. Urrikari gaituzte jendek bazterretan, zer ez dute maiten behar ordu hontan. Konda beza hunkiak haurride honetan, etsiturik ez dadin geldi hauenetan. Konda beza hunkiak haurride honetan, etsiturik ez dadin geldi hauenetan. Alemanen bidera. Ateratzeko iraganik handikan, batzuk gure alde eta bertzea heiek dira. Europak gehiena zen istante jarri zutan. Lehendabiziko guda nagusitu zitzaizku, orduan guk ihesari Pariseri ezu. Hango armada bajintzen, Marnerat gure lagun, gudu bakar uste bera izan ote da neu. Marnen garaitu ginuen, baina nazkatzen Bertze giza batera zen, handik goiti jokatu. Satorrek bezala zuen, lurra zala zilatu. Hola zen nahi gintuen, bera gordez garaitu. Gure lurra bezala, sartu ginen lurrean, burdin-harrizko hesia, emanik aintzinean, nork erantze pairatu den, zio heien barnean, lotxeria bat lotzen zau, oraino oroitzean. Frantzia buru batean, holaxe zen hetxia, nolaizbait gibel aitzinka, 4 urtez atxikia. Etsaiak ez utzi nahi, hartu zuen pozia, Hortzantza iduriari, burdin azker hautsia. Hauenik eta nirari, baizik etxen orotan, egia gizonetari, gustu ziren benetan, emazteak eta haurrak, zaharrekin etxetan, berri txarraren beldurrez, zaudelarik gogoetan. Gerra itsaso gainean, gerra itsasopean, lur gainean, lur barnean, baita ere airean. Herioa maromaka, beti gure aldean, Inoiz ez duala, jarri orain lurrean. Verdengo inguruetan, metaka hil gaixoak, lur gainean, lur barnean, bat ere airean. Asko gorputz ezin erran, nola xeakatuak, biziak heien aldean, ja hil bilakatuak. Azkenean Genko jauna, zitzazkun urik galdu, ama birjinak baitzuen, guretako noizu. Ziloetarik ihesi, etsaia abiatu, bere lurretan sartzean, hark bakea galdetu. Frantses gizonetarik, beste hainbeste mainkertu, betiko zauldurik. Aita amak nigarretan bere haurra galdurik, haurko haurkaixko oro bat ez dutenak aitarik. Gerra Kristof Kolonbo jin zen mundurat 15. Mendean, Geneba deitu hiri ttipian, Italiako lurrean, Aita ama honek giristinoki altxatu zuten aurrean, eskoletarik atera baitzen 14. Urtean. Untziko mutil ttipi omen zen, kapitain baten menean, kapitain baten menean. Haur gaztearek iduri zuen itsas gainean sortua, eta zerutik izpirituzko dohainez aberastua. Goizetik arrats eskutan zuen lana edo liburua, eta ikasi gazte zelarik untzietako gudua. Nun egin baitzen itsasorako amiral bat famatua, amiral bat famatua. Hark jakintsunen liburuetan irakurtu zuenean, mundu hau dela bola handi bat biratzen dena airean, bere oinekin itsasoa hor dabilana galtzarrean, eta lehorrak badituela ur horren beste aldean. Europanoek argiratuak hegoan ta iparrean, hegoan ta iparrean. Kristof Kolonbi horren gainean etortzen zaio gogora, Europan horik ez dela izan mendebaleko parterat, hartan baitzuen deliberatu joaitea alde hartara. Ziolarikan ez baniz heltzen handiren lehorretara. Lurra biribil denaz geroztik joanen naiz Indietara, joanen naiz Indietara. Jaun horrek zuen bidaia hori karsuki deliberatu, bai eta hiru erresumetan zerbait laguntza galatu, Italian baitzuten burlatu, Portugalen enganatu. Erregeek eta bai erreginak Espainian fagoratu, Berak bezala jinkotiarra, zutenean ezagutu, zutenean ezagutu. Isabelak hor ezaguturik, jaunaren fede bizia, erraiten dio emanen dautzut, behar dukezun guzia. 90 marinel, urte baten hazkurria. Bi untzi ttipi pintata niña, handi bat Santa Maria. Eta Alonso deitzen dugun bat, untzi gidari nausia, untzi gidari nausia. Egun berean Kristof Kolonbok mintzatu zuen Alonso, galdatzen dio baduka bihotz untzi horien bidatzeko, mendebaleko itsas beltzetik Indietarat heltzeko. Ez baitakigu nun eta nola, noiz garen lurretarako. Ez nikek behar beldurti denik, bidaian horri lotzeko, bidaian horri lotzeko. Jauna oraino zuk ez dakizu, zoin arrazatarik naizen, eskualdun bati diozunean, bihotzdun den ez galdatzen, odol huntako gizonik ez da, lan ederretan ikaratzen. Usatua naiz iparraldean, bale arraintzan ibiltzen. Ni ariko naiz lotsarik gabe, zuen untzian bidatzen, zuen untzian bidatzen. 14 mende 92. urtean, agorrilaren lehen eguna argitzen hasi zenean, hiru untziek agertu ziren Falu deitu ibarrean, Santa Mariak zuen bandera bergandinaren gainean, Jesu Kristoren itxurarekin gurutze ferde batean, gurutze ferde batean. Agorrilaren hirugarrena hartu zuen partitzeko, ikusliarrez ibar guzia, estalia zen argiko, marinelak han erne zabiltzan, itsasoari lotzeko. Kolonbok zuen egin oihu bat, belak oro goratzeko, eta Jesusen izen saindua haizeari edatzeko, haizeari edatzeko. Ipar goxoak zuen agertu itsasoa lanopetik, eta untziak partiarazi zabalerat ibaiatik. Kolonbok zuen azken agurra igurri ontzi gainetik. Bai eta laster itzali ziren ikuslierren bistatik. Hainitzen ustez behin betikotz Espainiako lurretik. Espainia. Zorionezko gau egun batzu izan zituzten astean, Kanariako leior handia bistatik utzi artean, bainan gero han sartu baitziren itsaso arrotz beltzean, tiroin bortitzak, haize makurrak, eta beti lanopean. Itsasoetan izan daiteken lanjerrik handienean, lanjerrik handienean. Bi hilabete lotsagarriak hola iragan zituzten, nun marinelak hasi baitziren nagusiari erraiten, ez bazakien lurrak nun ziren, zertako abiatu zen. Mehatxatua, laidostatua, ero batentzat zaukaten. Untzi hartarik aurtik itzea, aipatzen ere zioten, aipatzen ere zioten. Goiz eder batez hurbildu ziren untziak elgarretara, eta Alonsok ikusi zuen xori andana handi bat. Kolonbok dio xori gaixoak doatzi pausa lekura. Segi ditzagun beraz untziak guk ere alde hartara. Orai segur naiz hurbil garela, nunbaiteko lurretara, nunbaiteko lurretara. Kukua kantuz hasten denean, etorri da primavera. Nere ardiak leho lehoan, abiatu niz mendira. Ez zaut goizegi berriz heltzea, joan den urteko tokira. Bozkario bat arras gozoa, etortzen zaut bihotzera. Ikus orduko nere otsola, mendi hartan urrunera. Primaderako jauntzi ederrak apaindu ditu mendiak. Harat beharrez lehen bailehen bidean ditut ardiak. Aldapainoa gora doazi, aldean bildots gaztiak. Xurikok hau hau arboletarik, xistu eta xistu xoriak. Joare larrien bulun bekilan, airatuz bazter guziak. Ene etxola, gaixo etxola, hemen nauk hire aldean. Errege baino urrosago nauk, egonen hire barnean. Arroka bati josia dago, azkar ene oroitean. Gurutzeño bat eman diot, atearen gain gainean. Etsain gaixtotik begiratzeko, oldartu nahi denian. Mendi gainean, orain hemen naiz,. Etorri arte negua. Edoiak bezain gorra abantxu, zeruraino hurbildua. Hemen du hemen ere bihotzak, atzemaiten sosegua. Bakea eta libertatia, oi zer denbora gozua. Goizetik arrats, zoriek kantuz, naukatela zorratua. Ardiak galarazten ditut hor, argia hasten denean. Atxikala asetzen dira, nik gasna egin artean. Bainan gero xarrarazten ditut, bero bada itzalean. Zuriko ingurinaka beti, han dute beren aldean. Basarri bizi gaixto guziak, haizatuz berraintzinean. Gerren batean erresingarra, bai eta talo guria. Gopor handi bat esnez beterik, huna ene janaria. Edaritza taldi zurgarbia, artean arno gorria. Holan izazkar larrua garbi, arrosa bat iduria. Ni urrikari nauena daukat, bera urrikalgarria. Artzain lagunak jostatzen dira, elgarret ganat bildurik. Zorropiletan, pilotan ariz, eta musean ondotik. Bai eta ere igandetako mezara jausten menditik. Gibelakoan bidean kantuz, eta koplaka gogotik. Zoinen hobeki irintzinaka, Juna jinez geroztik. Asko badira doak abeak, beren nahiz mundu hontan. Herritar gazte batzu badazkit, halakoak hirietan. Zorion bila beren ustean, hara joanak menditika. Jainkoak daki ezer ari diren, hango zoko ilunetan. Ni bezalatxu artzain balire, hobe lukete miletan. Ezin biziaz alferrak badu egiteko zinkurina. Nik aldiz urte guziez beti nasai biltzen dut mozkina. Dote eder bat badaukat eta hoberena adina. Menditar neska gazte batekin ezkontzeko hitz egina. Jainkoak benedika dezala gure bien sedezina. Jainkoak benedika dezala gure bien sedezina. Bai, Bilatzeko goiz batez eder da denbora. Gizona goizik dira etxetik atera. Lerroka badoazi bideari gora. Gidari hor dutela herriko ertora. Oilan doiko beila baten egitera. Oilandoi gainetik zer bista ederra, bea jartzen delarik inguruetara. Handik ikus ditaizke zelai eta malkarra, arbasoak zoazin mendi gain hortara, beren nagusiari otoitz egitera. Adartzatik behiti leizartze arrola, segidan munu gaina hau dena arbola. Heien artean zonbait artzainen etxola. Oilarandoiko malda trebeska dagola, zangoarekin ukiz baigorriko zola. Kapera bat bazen hor aitek altxatia, aspaldiko denboran zagon eroria. Baliatuz paretan lehengo harria, han berean egin da kapera berria, gurutze bat ederra gainean jarria. Gurutzea so dago bankako alderat, eskuinetik baigorri da herri eder bat. Irulegian hauxe lasa eta azkarrat, Garaziko herriak gero handik harat, guziak hartzen ditu bere gerizarat. Iguzkia hastean orritik behaka, harendako atea zabalik derauka. Haize basari buruz gurutzia bularka, bati ongi etorri berziari guduka. Soaz begiratzen tu aldude eta banka. Gain hartarat heltzea nolako den izan, ez dut omen erranen ni haurran bainintzan. Ama onari gira galdeka ari zan, urrunagotik ere aditzeko gisan, jaunaren haserrea otoi ez didezan. Ondotik buru untsa egin dugu beila, Euskaldunek egiten dakiten bezala. Meza denbora noiz kantu xaramela. Baldeko mendietak, bezaldeko mendiek aditzen zutela, erran naizek ere sinesten dutela. Egun hortan kasiak gogoan dabiltza, oi zer erakaspena horiek guretzat. Gurutzea zaintzale bai eta laguntzat, grazia zerbait nahi duten guzientzat. Mundu hontako ala berze mundukotzat. Aitzineko lerrotan erran dugu behin, zaharra hartuz dela lan berria egin. Guk ere behar dugu jaunari galdegin, gauza bera gu baitan obra dezan berdin. Arbasoen fedea beti bizi dadin. Entzun ditu jendeak elgarri eleka, munduan ez jakinak bagira milaka. Onda misionestek dezaten predika, argitu hobeago gaitezen bilaka. Zer egia horien ahotik entzuna, aintzina onda bainan ez da hortan dena. Horrekin behar dugu bakarrik barnena, bozkari sanoa berekin duena. Fedea txik ez da behar aintzinatu, hola bizi moldea lazo betu. Batek ez luke behar bertzea trabatu, izaitekotan ere elkar akulatu. Amodia hau gauza ederrena baita, hitzak hautatuz baizik ez ditaike aipa. Nun den egibidea eta nola maita, garbi argi ta karsu mintzatu da aita. Batek misioneok bai ote azkenak, ni haurrek banabiltzan gogo eta berak. Gero entzun ditugu meza da bezperak, oraino hor bai gira jaunari eskerrak. Gero entzun ditugu meza da bezperak, oraino hor bai gira jaunari eskerrak. Notizia bat ailegatu da, ni bizi naizen tokira, Otxalde zenan bizimoduaz, esplikatzeko hitz bida. Atsalde zena oraindik ez da, oroitzapenik gabean, bere denbora nola izan zen, hainbat gizon xelebrean. Bestela pobre bizi zen baina, bertsolari alegrea. Berez guarda zen euskaldun garbi, ta bidagaiko semea. Ageririk ez dagoela, bataiatu zen elizan, ongi ditaken gizon batzuek berriro didate esan. Emaztea da haurrak 11, munduan dituela izan. 83 urtetan, sortu zen herrian hil zan. Urte alde bat iragana du, Otxaldek mundu honetan, batzuek guarda zerbitzuan ta, beste asko erretretan. Maitagarria izan delako, Euskal Herrian benetan, egun eder bat pasa dezagun, haren oroitzapenetan. 800 bat libera zuen, urte baka handiena, dudarik gabe egia daike, nik hala daukat jakina. Oraio dela, neurtuz dirua, bizi beharrak bagina. Egun batean tabakoa eta aperitifaren dina. Oraio dela, neurtuz dirua, bizi beharrak bagina. Egun bateko tabakoa eta aperitifaren dina. Orduan, denborak, gaia hau zen, denborak, badakizie, kanbiatzen da, eta denborak gauza berriak ekartzen ditu, batzu konten dira, gauza kanbia diten, beste batzu berriz, lehengoaren alde. Gaia eman nioten, beraz, Xalbador ezarri nuen lehen eren alde eta Ximun Zubikoa oraien alde. Lehen eta gaur zer pentsatzen den norra beraz nik esplika. Gazteek zartzen ari dauzkute denak itzuli purdika. Lehen larrea zen lekuetan egiten dute karrika. Ene partetik eman nezake hori erden erjarrika. Anai maiteak nola gaudezin hemen begira jarria. Munduak hartzen ari baititu orain modantza handia. Lehengo zaharrak zokoan utzi eta balia berria. Norberak ikusten ez baditu ez dira sinesgarria. Adin batean garen presunak hau behar ditugu jasan. Gu ere lehen bizi izan gira lehenengo gure gisan. Ora ikusten du denak zainatzen, gazteak nola dabiltzan, zaharrak berritu nahi dituzten, nahi hobeki ez izan. Betiko plata berean ere, beti bai gira aspertzen. Zaharrak utzirik hemen gabiltza, gauza gorien berritzen. Eta jendeak arras goxoki, denek diogun begitzen. Zuk ere zaharra ikas ezazu, oraiko modan bizitzen. Lehengo modu zaharretan naiz ni ere hortxe ta zia. Hartan berean segitzeko nik oxala banu grazia. Zue gazteak zer dezute hor, berritze hortan kasia. Sasitik alor egiten eta alorretik sasia. Aiton zaharra jarri zaite gaur gazte horiek begira. Bestela ezer ikasi gabe hemendik joango zira. Aspaldi sortu ez zira gizan, ibili naizen tokira. Bide berri bat eite nahi dugu lurretikan ilargira. Bai ikusten dut indar handiak egiten dira munduan, ez bai ginuen nolako ikuste gu sortu ginen orduan. Ikusten dut ere bide berri hoi, ilargira nondik doan, ez dakiguna zer deraukagun guk bide horren buruan. Aizazu zaharra emaiten duzu gizon finaren tankera, ta ene ustez arrazoietan ondo mintzatu zera. Ilargiotara diruaz baino arrasalbuak ez gera, Kusiko duzu bizi bazera hemendik 20 urtera. Ilargiotara diruaz baino arrasalbuak ez gera, Kusiko duzu bizi bazera hemendik 20 urtera. Mila esker, mila esker. Gai hori ez da gaurkoa, permisa denek pasatzen baitute, kasik sortu orduko, baina orai dela 50 urte, 40 urtetan zen pasatzen permisa. Salvadorrek eta Mattinek, hor, hirutan horieko hamarkada hortan zuten pasatua. Beraz, permisaren inguru hortan, gai horren inguruetan asko txiste ibiltzen zen, erraiten zen, eman dezaun, Matxinen otoa ikusi zela bakarrik pasatzen, xofurrik gabe, bueno, bera txipia zela erraiteko, beste batzuk erraiten zuten, bazirela adineko gizon batzu, bihurgune bat ikusten zutelarik jausten zirenak, eta joaiten ikustera nehor heldu zen bertzaldetik. Hori ere erraiten zen. Beraz egun, Matxinek pasaraziko dio permisa, Ximun Zubikoari. Nahi dazuet erran halarik ere, Ximun Zubikoaren erranaldiak ez direla sekulan motelak. Ximun nahi balin baduk permisa pasatu, aitzinetik behar duk ongi prestatu. Autoan ibiltzea behar zait gustatu, eta arnoari ere behar diok ukatu. Bere etxeko lana Mattinek ikusi, ta nik horrek esana laster dut ikasi. Autoan ibiltzea ez zaio itxosi, bihotzez maitatzen dut ilea ta guzi. Permisaren pasatzen nahi dukanean hasi, borondate duenak aise dik ikasi. Baina behar dukana gaizoa lehenbizi, permisa baino lehen autoa erosi. Mattinek egon sano derauka burua, nere partez pentsa det ez dala txoroa. Aise konprenitzeko arrazoi flakoa, autoa erosteko nun dauka dirua. Adina duk noiz nahi, nahi dukanean hasi, baina nortako behar duk koda ongi ikasi. Eskuinean heldu dena beti duk nagusi, ta prioritatea duenari utzi. Mattin ona ari da xistoetatako, lehenago ere entzun denik horrelako. Autoa erostea alferrik delako, ez det ibiltzen ahal bista daukat flako. Hire makurra diat nik orai atxeman, permisa pasatzeko hor baiago teman. Inspektoreak behar hau itxuraz hauteman, ta permisegunean bildotzon bat eman. Permisa pasatzeko lehenbizi propina, gero ere gastoa badoa aintzina. Mattin gizon klaroa bestela da fina, bera ez zegorreta lagunaikin jina. Lagunaikin jina naiz gaurko egunean, nahiz ni hau tranquilki nabilan bidean. Baina ibilera sarri joaiten girenean, edan gabe egon behar moxkor beldurrean. Baina gibelera sarri joaiten girenean, edan gabe egon behar moxkor beldurrean. Erraiten zen, bazela Baztan alde hortan mutxurdin bat, botoilarekin ezkondua. Edo zahaiarekin. Zahaia da, xahako handi bat, arnoz betetzen zena, ez da gehiago biziki ikusten. Eta gaia hau eman nioten, zahai hori ohe azpitik, mutxurdin hori hiltzen ari baita, hiru bertsu emanen diozkatzu. Hiltzen ari den mutxurdin hori. Gaixo mutxurdin bihotzekoa, ikusten zaitut galduta. Ea bizia luzatzen duzun, nik zerbait lagunduta. Lehen ere denbora pasatu dugu bibiak elkartuta. Xurruton bat egin zazueni, zerurrat begiratuta. Lehen ere denbora pasatu dugu bibiak elkartuta. Xurruton bat egin zazueni, zerurrat begiratuta. Gaixo mutxurdin bihotzekoa, ni izan naiz zure laguna. Ta barkatu izango da gaizki egin duzuna. Ni oraindik ez naiz justu, nago frango leguna. Lastima zuri hemen denbora sobra lapurtu zaizuna. Ni oraindik ez naiz justu, nago frango leguna. Lastima zuri hemen denbora sobra lapurtu zaizuna. Adio mutxurdin bihotzekoa, hau da despedida polita. Modu horretan joan beharra, ni ofepean utzita. Gazte gaztetik nere ondorra, bibiak zendu ikasita. Beste munduan ez zera egongo, arrasnita zantzita. Gazte gaztetik nere ondorra, bibiak zendu ikasita. Beste munduan ez zera egongo, arrasnita zantzita. Emanen daukuk agurra beraz, lau bertsolarien izenean. Liburu bat, historia, bankada lehengo errege, iragana eta oraina, lotzea bazuen xede. Egun goxo bat pasaraztea, gaur banka baitugu trebe, idatzietan egon dadila, bainan buruetan ere. Batxitx emanen daukuk bertso bat. Gai hau duk, banka izena entzuten dukanean zer ikusten duk? Pentsaketa bat egina baitut, ostion zure galderari, begiak etxi ta irudi bat agertzen zaut argi, argi. Goizeko argitan Borobilean, begira bat besteari. Eguerdi arte bankar gazteak, bertso xarren kantari. Aske, eh? Ba, bau beste. Bai. Ikusten dugu lehen hemen zonbat bertsolari bazen, alta eskuara galtzen ari da, bai bestetan ta bai hemen. Mintzaira hori atxik dezagun, atxik indarretak hemen, geroan ere bertsolariak hemendik atera diten. Amen. Hau ezagutzen duzi, Amets, eh? Amets Arzalluz. Bai, eta nola erran dut? Entzun duzu asko kantu. Eta entzun gerla handia. Entzun uholdea. Erramuz Pepeiok egin kantuak. Horiek entzutean zer sentimendu sortu da zu baitan? Lehen kantu bat aditu dut bai, uholdei buruz hasia, iduriz ta eraman zuela pentzelore eta sasia. Uholdei buruz zer diotan nik zuk galdetu arazia, urarekin ez dela izitzen itsasertzean hazia. Ta bi gai horiek lotzeko ea nik baditudan moldeak. Garai hartako gerlak ez ziren ez ederrak ez nobleak. Nahiz ta ordutik hura eraman duen soberan goldeak, gerla handian izanen ziren odolezko uholdeak. Ta gerla hartaz kantatzen dute orain usu hizki handiz, nonbait jendea ibilki zela beren masinaz ta zaldiz. Ni desertore izanen nintzen sasoin hartan sortu banintz, Frantses armadan hil zirelako, frantsesak ez ziren anitz. Maialen, asko kantu entzun da, herri hontan dena kantatzen da, kantatzen dira beraz uholdeak, gerla handia, baina kantatzen da ere larrazkena, haren urreak eta uso urdinak. Kantuko ohidura hori aspaldikoa da hemen. Ni ludarra bainiz, txipian nintzelarik, denak kantuz ari ziren eta kanpoan ere jendea kantuz ari zen, behien aitzinean eta ardien ondotik. Edo eta itzainak eta artzainak denak kantuz ari ziren eta kanpoan eta gora kantuz. Baina kantua ez da, nahi bauzu, erraiten da, bizi behar da. Ez da kantuarekin bizitzen, orduan gaia hau litake ze lotura da. Herri baten bizia eta kantu eta kantuaren eta herri baten bizia. Badakit, idealistek errain dauzute, kantua gauza ederra ederra. Aldiz pesimistak edo errealistak bere gerte duten bezala, arek erranen dautzu, hire kantuak ez digez ene xerria gizenaraziko. Ba. Zure gaia azkenean hortara biltzen dut, errain dautzut zure kantuak ez du nere xerria gizentaraziko. Herriek beti kantatzen dute, hala herria herritu, ta iragana gero aldera, kantuen bidez abitu. Ta zergatik ez lagunak bildu eta kantuan aritu. Zerririk ez du gizentzen baina, zauriak goxatzen ditu. Zerririk ez du gizentzen eta ez ditu puskatzen mugak. Bizitzen zenbat laguntzen duen, horra hor zalantzak dudak. Kantatzen dira gerla handiak, goseteak eta urak, herriak bertsoz ematen ditu, bere pozak ta tristura. Kantatuz ere segitzen dugu, gure min ta gure kate. Kantatu arren ez leike lortu, ez askatasun ez bake. Arrazoi duzu kantuak ez du zerririk gizentzen bate, baina bizitza kanturik gabe gogorregia litzake. Orduan, oai lauak, ikusi bira bertsu emaiteko. Arratsalde hontan entzun eta entzunen diren hiru kantuetarik hartzen ditut pasarte hauk. Ximun Erramuzperen Xori kantarian eguna. Zeru gainean diren izarrak itzaltzen ari eta goizaren lehen musuan xoriak ere kantari. Peio Erramuzperen Larrazkena kantutik, estuan entzun dena. Urtxo urdinak berriz, hegalak zabalik, Oi zer ikusgarria guk Larrazkenetik. Eta hirugarrena, Felix Iriarteren Bankako kantak, Huna Bankako herri polita, izar eder bat iduri, oihanetako xori guziak arbolen puntan kantari. Horra, hiru bertsu alde. Kantatzen dutenak herri hontan senditzen den bizitzeko zoriona. Herri honen erran nezake magia. Behar bada Bankako gazteriaren bizi nahiak parte iturria, parte bat hor du. Izadiarekelako lotura hori. Orduan zuek gazteak zirezte? Galdea hau da, bizi ziraten gizartean. Lekurik badea holako olerki edo poesia batentzat. Nahi bauk hasi eta... Bankako berso zaharrek zer dioten ikusirik, nola ez Banka mirestu, nola ez izan inbidirik. Gure inguruan nik ezagutzen ditudan herri eta hirik, Auto burrunba baino ez dute, ez da aditzen xoririk. Endaian xori guti da zuhaitz adarren buruan. Endaian ezkira bizi hemen bankarren moduan. Dena trenbide eta autobide baita gure inguruan. Poesia bilatu behar du bakotxak bere barruan. Endaian baino arbolik, Baigorrin gehiago badago, eta xorien kontuak entzunak ditugu frango. Xoriak hemen anitz baziren, lehenago, lehenago, xori gutio behar babainan, xori buru gehiago. Batzuk bizi dira pozan, batzuk bizi dira erran. Poesia jartzen dute eta usu alegeran. Nik poesia baliosa dela hori nahi nuke eman. Bai, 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 hitzak eder ditzate, baina realitatea erran. Herri hontan ba omen da, bai xorien aditzera, larrazkeneko kolore, Uso mendi eta zera. Dena ederra zoragarria, ta poesia gainera. Pentsatzen ari naiz nire bankara etortzea bizitzera. Beraz Maialen bankara hasia dela begira. Hemen eguzkiak badu, ai han ez duen dirdira. Ideia hori baldin baduzu obratzea komeni da. Hemen etxeak Hernanin baino aise merkeago dira. Naturak pitz baititzaike, hainitz olerki poema. Hori aipatzen du beti, ta hori ez da problema. Iguzkia aipa eta izerdiak eni emaiten duen pena. Larrazken hori erna dadila, erna bedi larrazkena. Goizean ateratzen delaik, iguzkiaren dirdira. Michelek hortan erran du, hasten da xori firfira. Ta egun norbait bankan pasatuz, hemendik pasten badira, erranen dute bankan guziak, han denak xoriak dira. Maialen eta Amets. Azken gaia izanen da, bigarren partera hasi aitzin. Eta gaia ona zer den. Zu Maialen sortu zinen bankan, orain dela 40 urte baino gehiago. Sortu zinen hor baserri batean, mendi bat zela batean hor, gain hortan. Ameriketa joan zinen, orduan jendea hainitz joiten zen bezala, 20 urtetan, esposatu zinen han, eta aberastu, okitu aberastu hemen bankan erraiten den bezala. Baina denak ezin ukan, haurrik ez duzue. Eta ondoko baten bila heldu zira bankara, eta zure sortetxean sortua da ere, Amets. 20 urte ditu, eta zuk nahi duzu zure ondoko egin. Zure ontasun guztiak emanen diozkatzu. Erranen diozu zer duzun, erranen daukuzu instante. Baina baldintza bat bada, Amets, behar duzu eskolerria utzi eta Ameriketan bizi. Nere bizi aroa pasatu da jada, hurreratua bainaiz 80etara. Txanponez bete poltsak hara bistan hara. Bankan ezin gelditu, zu fina bazara, hobe duzu etorri. Kaliforniara. Kaliforniarako jarri nauzu deman, ta sosaren atzetik harantz nahi ereman. Ni ederki bizi naiz herriko tabernan, banka hitz hori aizu zu begira eman. Nonbait bada dirua nahiz guk ez atxeman. Nahiz eta banka egon horko mendietan, diru handirik ez da zuen alderdietan. Amerikan zer egin badago benetan, hemen jendeak dauzka sosak begietan, ta etorkizunik ez da herri txikietan. Ez naiz aberastuko ene egin bidez, baina bizi nahi nuke espiritu librez. Zer den ene xedea otoi ohar zaitez, Amerikan daudenak hantxe egon bitez, han xerriak gizenak baina kanturik ez. Amerika aldean dena diru laino, nola ez dela kanturik iristen honaino. Kantu zaharrak mantendu ditugu gaurdaino. Gazte etorri zaite San Franciscoraino, hemen bankar gehiago da bankan bertan baino. Hara ze arrazoina eman lagunak, baina horrekin ez du argitzen egunak. Erran dizut beudean bai hain lur urrunak, gehiago konbentzitu nau erran didazunak, ba niretzat bankako aberastasuna. Bai. 1912. urtea, Sunbila hortan sortua naiz ni, Nafarroako partea. Nere paperek erraiten dute urriko hilabetea. Basenabarren bizi naiz orain, herri maitatu batean. Gazte denboran ezin bainuen nik eskolarrikan hartu. Jakitatea zoin den balioz, bizian uzu ohartu. Santa sekula eskola hortan ez dut zangorikan sartu. Inorentzia beharko dut ni bizi naizen osartu. Gizona beti uroz nahian sortu izan da mundura, bainan sekulan ez da biziko berak nahi duen gostura. Udaberriko lore ederrak erortzen dira negura, gizonak ere hortan berean izanen du arrangura. Sortzetik hunat nola izan den ene munduko bizia, hasia naizen bertsu hauetan esplikatzen dut guzia. Al dude hortan etxe batean jende honekin hazia, eta jainkoak eman zerautan bertsuetako grazia. 12 urte bete orduko bertsu kantatzen hasia, Euskal Herriko hiruretan bihotza nuen josia. Gure aitason bertsu moldetan hartu nuen fantasia, nahiz ez nuen eskoletako alkietan ikasia. 16 urte bete orduko kantatzen nuen plazetan, libertimendu herriko besta, bai eta kabalkadetan. Ordu lagun bertsolariak hantxe daude zeruetan, ni ere zonbait pasatuko naiz ek joan diren bidetan. Euskal Herritik jainko jaunari otoitz beroak helaraz, gure mintzaira galez dadien atxik dezagun ahalaz. Nahiz badiren kantu ederrak frantsesez eta erdaraz, Euskal Herriko jende maiteak kanta dezagun euskeraz, kanta dezagun euskeraz, kanta dezagun euskaraz. Hitlerrek egin zuen Berlinen amentsa, mundu hau beretzea zer ideia mentsa. Bazakien guziak zer gisaz ofentsa, miliunka gizona ezarriz defentsa. Malur handiagorik ez zezaken pentsa. Arrano handi hori airatu zen ustez, inguratua zela bitoria batez. Ez zuela beldurrik bertzek egin kaltez, Europa hartu zuen zonbait hilabetez, Inglaterran sartzeko tronpatu zen atez. Jainko bakar bat zela gidari zeruan, Hitler aski bazela bertze bat munduan. Urguilu gaxto hori harturik buruan, armadak eman ditu elgarri guduan. Ustez Bitoriox zen betiko orduan. Gizon urguilutsuak malur hau egin du, miliunka gizonen bizia han kendu. Arima gaixoetaz ez da hurrik aldu, armekin nahi zuen mundua xuxendu. Irabazi ustean Bitoria galdu. Anitz nazionetan eginik antropak, veneratu gintuen aleman arropak. Ez dio onik egin Frantziako zopak, eta ikaratu du anglesarren hopak, hori ere esker ukan du bizia Europak. Biba amerikano bai eta anglesak, heiekin lan batean ruso ta frantsesak. Egiazkoak ziren hek egin promesak, meneratu dituzte etsai errebesak, bai eta ere zaindu hitz eman interesak. Gizon abilez ere behar da pentsatu, ez dugula denbora debalde pasatu. Nahiz eta etsaia herritik kasatu, hodeietan jauzirik lurrean pausatu. Gizonak ez du behar bidean lotsatu. Behi bat erosi dut urrungo herritik, urrikitan sartua bainago geroztik. Urrikiak debalde baitira ondotik, zer egin berzerikan hala da egoitik, galtzetan ere berdin salnido gogotik. Hogei urte baditu ez zen atzo sortu, zaharren erretretan beharko du txartu. Ahala galdu ditu bizioak hartu, erostean ez nintzen deneri ohartu, tratu lantan begiak erneak behartu. Enganatu nautela ez da dudatzeko, ez naiz aski ernea kabala tratuko. Paregabea zela etxe probetxuko, saltzaileak erranik. Gauza guti du hezurrak azkarrak, ezpata bat iduri du haren bizkarrak. Membrorik hoberena ditu bi adarrak, heien puntan dabiltza hezkailu zaharrak. Ofizio hortako baditu indarrak. Deizten hasi orduko zer egin badaki, esne onaren orde ostiko ausarki. Firurikan dabiltza kotxu eta aulki, defendatzeko molde guztiak badazki. Izterretako zainak ez dituzke gaizki. Enplegu bat horrentzat behar dut hauteman, galtzetan erostunik ez diot atxeman. Arraskitorik ere ez du nahi eman, bultzatzen dudanean jartzen bada eman, bat batek ez dio tiraka ere eman. Gaztedanik ez zuen buruka ikasi, bertzen desafiatzen ez zaio itsusi. Merzean zaizkionean hari buruz hasi, frista hontan ez du nik sekulan ikusi, harresien gainetik badoa ihesi. Horra nik esplikatu egia gogotik, konprenitu duzue guziek goitik. Jare segurra baita ez beldur hortarik, eroskun bat ginen da agian nunbaitik, oin beste karitate duenaz geroztik. Jare segurra baita ez beldur hortarik, eroskun bat ginen da agian nunbaitik, hainbeste karitate duenaz geroztik. Mila. 19 mendetan erdi du jadanik Jesu Kristo lurretik zerura igani. Versu berriak aurten kantatzen ditunik Euskal Herri maitia gogora emanik. Baino bendesiran, Laron mendi gainean, aurten izan gira. Xoraturik egon, handikan begira, Euskal Herrian toki ederra baitira. Ageri da Navarra eta Gipuzkoa, handi landa Lapurdi paregabekoa. Gero Baxe Navarra eta Xiberoa, urrunak gordetzen du gaineratekoa. Itsasoan txalupa dabiltza arraintzan, haini gizon lurrean, ari laborantzan. Mendietan ere, gaur egun artzaintzan, ora Euskal Herria, zer gisaz dabiltzan. Eskenago ama birjinari, jar zaitez zerotikan ororen gidari. Emagozu bakia mundu guziari, zabaltzazu fedia Euskal Herriari. Bersuok eman ditu Lapurdi maitean, Laron mendi gainean den hotelño batian. Berriz etorriko naiz lagunen artean, jainkoak plazer badu heldu den urtean. Berriz etorriko naiz lagunen artean, jainkoak plazer badu heldu den urtean. Luzaiden egin dute pasione berria, abisatzera noa bertsutan egia. Gau batez gizon bat bidean erorria. zauzkigu artzainak. Bide egian esnez beterik, ikusten dira bidoinak. Uda eder bat pasatzen dute, laguntzen batu sasoinak. San Migueletik San Martinera, Bankako mendi gainetan, ehiztariak gorderik daude, beren armak eskuetan. Uso gaixoak hor heldu dira, nekaturik hain airean, eta hainitzak lurrera doaz, pentsatu ere gabetan. Bankako mendi gainetarikan, urrun egiten da soa, alde batetik Adur ibaia, bertzetikan Bidasoa. Miraila baten parean dago, aintzinean itsasoa. Begi luzekin behatzen bada, Euskadi oso osoa. 50 urte du, Bankan bizitzen izala, bizkar gainean jarri zait orai, adi handiko itzala. Hau bururatu behar dut orai, hasia dutan bezala. Gure jainkoak bankar guziek, graziak isur ditzala. Hau bururatu behar dut orai, hasia dutan bezala. Gure jainkoak bankar guziek, graziak isur ditzala. Haize epelak ez diki harturikan besoetan, ilun ezkila ozenik hegaldatu da airean, zeinu gozoan niretzat kiritsik dator gau hontan, ilunik baina golakotz, bakarrik jenden erdian. Menditikan ur xirripa, lehar artetik da jausten, era hesiaz tino bat, duela adierazten. Zuhaitz garbia denean, zelaietaraino heltzen, han nonbait behar artean, ohar gabean da urtzen. Mendiko uraren gisa, freskorik naukan gogoa, zuhaitz garbia bezala, laino nindoan bizira. Oraino ez bainakien, oizon banintzen zoroa, gizona gizonarentzat, otso bat zela segurra. Neguko haize bortitzak, arbolak ditu. Murrizten. Oihan izaltxu ederrak buruzik itxe ezartzen. Ne horren amodioak ez dau gogoa berotzen. Lore haizeak hunkia, bihotza hasi zautesten. Ilargi xuri eztiak, arrairik dauka gaua. Hedatuz bazter ororat, argiarekin bakea. Ilargia arratsari, emaiten duen musua. Zoin hotzak hausitzen dutan, eta zoin gozo gabea. Larrazkeneko izotzak eiartu duen hostoa. Arbolatik berezirik, erortzen da lur gainera. Gero haizeak harturik, zirimolaka badoa. Halaber ene gogoa, dabil asmutik asmura. Gero haizeak harturik, zirimolaka badoa. Halaber ene gogoa, dabil asmutik asmura. Zeru gainean banazka dire, izarrak izaltzen ari, eta goizaren lehen musuan xoriak ere atzarri. Saso artetik hostoen petik, denak diote elgarri. Egun berria urratu zauku, gaitezen eman kantari. Egun berria urratu zauku, gaitezen eman kantari. Mendi hegalak iguzkiaren jauntziaz dire bestitu, gero lerratuz haren argia zelaietara da heldu. Hunki beroak emeki ditu, azantzak oro isildu. Xoriak ere saspean dute, izaltxo bana hautatu. Xoriak ere saspean dute, itzaino baino hautatu. Haize gozo bat iguzkiaren kaldarizako jarraiki, Eztitasunez bete oren bat gauzen gainera da jautsi. Memento berik ote ditaike lurrunen gainean kausi. Ilunezkilak bere deia du gauari eman nahi eroski. Ilunezkilak bere deia du gauari eman nahi eroski. Zeru gainean izarrak dire, banazka argitzen ari, eta hatsaren lehen musuan xoria gorderi jarri. Saso artetik hostoen petik errana zuten elgarri. Egun berria ireki arte gaitezen eman loari. Egun berria ireki arte gaitezen eman loari. Mila esker. Mendi mazelak behera, jautsia da iluna. Ezeztatuz bere pean, zelai eta oiana. Bazter etxe batetarik, tiraka estekari. Xakur bat ari da luzaz, saingazerreko txarri. Urrunean gau beleak uhuriaz dabiltza. Haritzetik haritzera kurrituz oihan beltza. Bet-betan nola nun diren den guztiak isiltzen. Dutelarik oihanean irrintzina aditzen. Nigarretan bost mehea, marraska bat iduri. Ozenduz eta azkartuz, altxatzen da emeki. Eta irri samin batek du gero akabatu. Garrasia oihartzunak emanez errapostu. Artizarra zeru zolan, ñir-ñir ari delarik. Ozoin bakan entzuten den, irrintzina jadanik. Bere arbaso maiteen, odol hura ote du. Eskualdunak zorigaitzez, behin gotzatukatu. Duela 12 mende, Ibañeta aldean, Irrintzina aditurik, altxatzen oihanean. Ejolan gaitzaren kontra, zonbat ote gerlari. Oihu bera ihardetsiz, lotu zen guduari. Zonbatak gure artean dago zinuzkurtuan, beren eskualduntasunaz zonbat ahalgetuak. Orreagan irrintzina egin zuen odola, ahalgetzak batendako ez da hainbat axola. Irrintzinak duelarik mendian ihardesten, oihartzuna lotsaturik laster da hegaldatzen. Eta joaiten nola doan, haizeaikin lanoa. Arziloan uzkurturik, lozagona janoa. Irrintzina aditzean, otoizu eskualduna. Oroitzite zer izan den, lehen zure omena. Zeru zolarra peatuz, arranoaren gisa. Atzar zite eskualduna, utz zure beldur hitsa. Bai. Bon, eta bukatzeko, beraz, gai libroan, hemen uste lauak, erranen duzue zer pentsatzen duzuen atsalde hontaz. Eta gero azkeneko eginen dugu. Eski. Kasik arribatua da, iluna barra da, iluna barra. Eta horrekin zeure hortzantza azkarra. Eskerrak jan ditugun talo ta xingarra. Orain etorria da afaltze beharra. Bankako jendeak ze pazientzi indarra. Bankako jendeak ze pazientzi indarra. Gosea baino gehiago, hemen egarria, hemen egarria. Jendea zintzo dago aulkian jarria. Batitxo orain gustua dautak ekarria. Ekartzazue biera ta arno gorria. Zukatu diren horiek ze beldurgarria. Zukatu diren horiek ze beldurgarria. Bat ere jan gabe zen kantatu, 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 kantatu. Eta ahal bazuten ezin zen gelditu. Berso zaharrak behar dira geroratu. Eta horien entzuten behar duzie uxatu. Ziur al zaude inork ez dula lo hartu? Ziur al zaude inork ez dula lo hartu? Bankan idazten dute eta zer gehiago, eta zer gehiago. Ikasten duten ere gogoetan nago. Inspirazio hartzeko edan zonbait jago. Liburuxkan aukera ona da zeharo. Azkenean lanean ez dabiltz luzaro. Azkenean lanean ez dabiltz luzaro. Ta hemen pasa dira 100 artista, 100 artista. Bakotxak eginikan ahal zuen xixka. Ondoan bazen mahaia eta telebista. Bakotxak estilo bat izan da polita. Batzuk memori ona ta besteek bista. Batzuk memori ona ta besteek bista. Pixkat arraro ziren egungo gomitak, egungo gomitak. Berso sorta eta ahots den-denak politak. Bainan elizan gero aio kalapitak. Pentsa banka batean nolako bisitak. Baigorrik behar luke horta ikasi pixkat. Baigorrik behar luke horta ikasi pixkat. Denetariko gaiak baziren bersotan, baziren bersotan. Eta mikroa Michelek ez uzten segidan. Lehen ibili gara gai poetikotan. Bai eta aipatuak zonbaitzu borrokan. Denak bertsolariak dira herri hontan. Denak bertsolariak dira herri hontan. Bertsoak luze gintuen, gaiak luzeago, gaiak luzeago. Ez ez, saioak ez du iraun hain luzaro. Hain luze ez da izan, ba pixkat arraro. Michel fin mintzatu da ahots eta aho. Bertsutan itoturik har ditzaun bi trago. Bertsutan itoturik har ditzaun bi trago. Hasieratik hona 4 oren inguru, 4 oren inguru. Ta aspertzen hasiak hemen zonbait buru. Ahalik gehien irauten hori dut helburu. Hemen apez senditzen hasi niz seguru. Hemendik atera eta larrazkena dugu. Hemendik atera eta larrazkena dugu. Ala gure apeza zoin untsa mintzo den, zoin untsa mintzo den. Hemen joan zaizkigu ia 5-6 oren. Ta gainera sortetan egoiten bederen. Ni elizanen naiz sartu ez egun baino lehen. Ta parreko guziak laster dira joanen. Ta parreko guziak laster dira joanen. Hobe dugu joatea,. Hor bera ondora, hor bera ondora. Nahiago dut pasatu ostatian denbora. Tragoak badirela heldu zaut gogora. Kiskula zonbaitentzat bihurtu da moda. Bertan pantailan dena berriz pasako da. Bertan pantailan dena berriz pasako da. Ta egiten baginu gu lauek eskia, gu lauek eskia. Hortan hartu beharko ginuke astia. Eta kristau horiek begi bat ez dia. Bankan izate omen da beti aurrezkia. Maialen hasi pasten ideki zapia. Maialen hasi pasten ideki zapia. Eskerako hain onak ez gaudegu hemen, ez gaudegu hemen. Baina irabaziak 2 euro bederen. Bersolariek jakin neurri ona zer den. Gu hortik pasatzea hau ez laike zuzen. Ez fededunei agur, fededunei amen. Ez fededunei agur, fededunei amen. Bersu zaharrak entzun ditugu, ez dakit ehun edo mila. Baina oraindik plazer handi bat ene barnean dabila. Hemen elkartu baldin bagara, egun holako kuadrilla. Aintzina ere atxik zazue zaletasun hau hurbila. Berso zale zen lehen banka eta gero ere izan dadila. Giro ederra izan dugu herri hontan, haizen bat altxor bankatarren berso sortan. Segi lehena bizi mantentzen ahotan, geroa sortzen euskaraz eta bertsotan. Hunat jitea gaurkoan banka, plazer bat zen segurua. Miliak bat bertso ikusiz gero, akitzen zauku burua. Eta bankak du bere iragana egungoan astindua. Ta gaurtik goiti idatz dezagun geroaren liburua. Bertsua izan dugu gaur gure hizkuntza, eta eliza oino ez da arras hutsa, bainan kalberio honek ez dezala luza, goraintzi banka eta bota angelusa.